Oscar Oronoz naiz, 34 urte ditut eta nomazkin hemen inasan 4 urte. Gure helburu nagusia orain makinak ez ateratzea, grupo inversore hau interesatuta bai dago planta osoa erostea, eta gure helburua da 115 lanpostu sortzea. Oraingo nagusiak, aida jartzen eragozpen batzuk inasa ez erosteko grupo inversore honek, baina, atzo eta guztien negoziatzen eta dakagu itxaraupen pixka bat, erosteko enpresa. Gero... Babesa eduki dezute, ezta? Bai, babesa handia eduki dugu sakana aldetik eta lurtzun herritarrengatik. Eta hori asko eskertzen dugu, eta egoera hau pixko bat animatzeko oso lagungarria da.